Zientzia ... Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Altzairua, aluminioa, titanioa, hamarkadetan material hauek izan dira industriaren eta teknologiaren oinarriak. Baina materialen iraultza betean gaude. Gero eta arinagoak, sendoagoak eta jasangarriagoak diren material berriak bilatzen ari gara, aplikazio berritzaileekin. Materialen zientziak mundua erritmo bizian aldatzen ari da. Testuinguru honetan magnesioa protagonista bilakatu da. Metal ultraarina da, biobateragarria eta propietate mekaniko harrigarriak ditu. Baina arazo bat du, oso azkar degradatzen da. Nola kontrolatu, bere ahalmen guztia aprobetxatzeko. Gaur, Adrian Klaber elkarrizketatuko dugu, Nafarroko Unibertsitate Publikoko ikertzailea da bera. Berak magnesioari estaldura aurreratuak garatu dizkio, material hau gero medikuntzan, automobilgintzan eta beste hainbat alorretan erabilia ahal izateko. Ongi etorri materialen etorkizunera. Ongi etorri, Adrian. Kaixo, eta mi esker, gonbidapenagatik. Ni Adrian Klaber naiz, Altsasukoa, ja daramat hemen ia bizitza herri bat, Nafarroko Unibertsitate Publikoan. Hemen ikasi nuen ingenieritza, ondoren baitaren masterra materiales eta fabrikazioan, eta egin dut ere tesia hemen, estalduretan, egin dut aplikazio biomedikoetara bideratua, estalduraz berdinak magnesioan. Orain nago hemen lanean unibertsitatean, ikertzaile eta irakasle bezala. Materialen teknologiei buruz ikertzen duzu. Magnesioaren inguruan egin duzu zure doktoretza tesia, esan duzun bezala. Estaldura bat garatu duzu magnesio aleazioen erresistentzia handitzeko. Konta iguzu zer den zure ikerketa. Tesiaren gaia aukeratu genuenean, niri beti aplikazioak biomedikuntzara bideratuak taola zitzaizkidan, eta ikusi genuen, implanteak eta lakoak egiten direnean, bazegoela behar bat material berriak erabiltzeko. Eta hor agertzen da magnesioa. Magnesioa da material bat oso interesgarria, ze oso harina da, propietate mekanikoak interesgarriak ditu, baina bazeukan kriston arazoa dela, degradatzen dela oso erraz edozein fluido dagoenean, gorputzean are gehiago. Orduan, ja ikertzen ari zen eta ikusi genuen oso interesgarria zela gaia, ze erabili daitezke estalduraz berdinak justo lortzeko hobetzea bere erresistentzia korrosioarekiko. Orduan bagenuen material bat oso interesgarria mekanikaren puntuatik, baina lortu behar genuen protekzio hori lortzeko baitare erabilgarritasuna korrosioaren puntu batetik. Hori da zuk garatu duzun material berri hori? Bai, hori da. Tesian egin ditut hainbat estalduraz berdinak guztiak aplikazio berdinari bideratuak, eta badira estaldura horiek berez magnesioa guk hartu komertziala eta garatu ditugu materialak estalduran. Dela kapa oso fina, badira mikrak, oso finak magnesioaren gainean. Hor ja bai erabili ditugula, titaniozko nitruroak eta multikapak, oksidazioak, kapaz berdinak, ikusteko baita ere zein den bide egokiena lortzeko aplikazio final hori. Batez ere implanteak egiteko. Honek badauka bereziki aplikazio oso interesgarri bat direla denbora baterako implanteak. Hau da, momentu batean gorputzatik kendu behar diren implanteak. Adibidez, jartzen diren hiltze horiek zerbait hausten duzunean eta alakoak, plakak eta alako implante motak jarri behar dela gorputzean, baina gero kendu behar direnean, hemen magnesioa oso interesgarria da gorputzean absorbatzeko gaitasuna duela eta orduan ez dugu atera behar. Hau bigarren ebakuntza bat egiten duzu. Hori da. Gorputzak berez badauka magnesio asko. Orduan, disolbatzen denean gure gorputzean oso ondo toleratzen dugu. Orduan gure ideia bazen erabiltzea material hau, magnesioa, guk erabiltzea estaldurak kontrolatu alizateko noiz joaten den materiala, eta orduan hezur bat adibidez hazten ari den bitartean, hautsi delako edo dena delakoa, magnesioa aldi berean joango da desagertzen eta uzten dio lekua hezur berriari. Horregatik da oso interesgarria magnesioa. Gorputzan oso afinitate ona dauka, biologikoki badugu gorputzean, eta orduan lortzen badugu kontrolatzea bere degradazioa, zerbait oso interesgarria izan dezakegu. Gorputzak onartzen du orduan magnesio hori.
Hori da, gorputzean badugu magnesio pilo bat, eskotan igual hitz egiten dugu beste elementu batzuei buruz, kalzioa ez dakiz zer, baina badugu magnesio pilo bat, orduan gorputzak inplante horrek emango digun magnesioa kopuru hori txikia izango da eta oso ondo onartuko du. Orduan, alde batetiken degradagarria da, bestetiken gorputzak onartzen du, eta gainera orain arte erabiltzen ziren material horiek zurra ere jaten zuten pixka batez. Hori da, hasieran esan dut, propietate mekanikoak oso interesgarriak zirelako eta horregatik da. Beste material batzuk, adibidez titanioa, dela igual parean egon daiteken materiala, ezurraren propietateekin aldaratuta, badauka problema bat, desoreka mekaniko bat esan dezakegu, eta orduan, interakzio bat dutenean, azkenean mugikortasunean taula, desgastatu dezake, igaduragatik, ezurra adibidez, sortu ditazke tentsu oso handiak, orduan hori arazo bat da titanio edo beste material gogorragoak eta ainarinak ez direnak erabiltzen ditugunean. Berez magnesioarekin ere ekiditzen dugu arazo hori. Probatu duzu implantetan ja? Ez, gero pauso hori ematea oso zaila da. Alde batetik daukagu arazo ekonomiko bat, esan dezakegu, ze egitea saiakerak ja, antibakterizidak. Gorputzean ze konpabilitatea duten eta hola, dira supergarestiak. Orduan, hasi gara orain egiten, beste unibertsitate batekin kolaborazio beten bitartez saiakera batzuk, baina oraindik gaude in situ froga hauekin. Gero joatea ja in vivora, dela ja gizakitan, animalitan edo lakoak, ja da pauso bat, non izan behar duzu oso frogatua aurretik laborategian zure laginak joan alizateko fase horretara. Gan hori bai dela epe luzera. Orduan urte asko gelditzen dira hau merkaturatzeko, protesiak desberdinak izateko, implanteak. Bai, magnesioa ja erabiltzen da, implante txiki batzuetan, baina ez da guztiz sartu, ze oraindik ez da frogatu hainbeste jakiteko ea zein den estrategia egokiena, joatea ja igual in vivo hoietara, ez? Ja frogatzera benetan aplikazioan bagitea implantea, sartzea animalitan, edo... Beraz, pixkaneka eta tentuz zenbat urte joan daitezke horretan. Oso zaila da, hori jakitea egia esan da, baina nik uste dut gutxienez 10 urte izan daitekelaz. Pazientzia baduzu. Bai, zorionez pazientzia badut, baditut beste bideoiek irekiak bitartean lan egiten joateko basaten duena, ez? Beste zaldurekin, beste aplikazioetan. Zientzia puntu-puntuan. Kalitate honeko ikerketa jatorrizko deiturarekin. Ikerketa hau egiterakoan fabrikazio teknika aurreratuak erabili omen dituzu, ze fabrikazio mota berrikuntzan ondago? Bai. Estaldurak egiteko garaian badaude metodo pilo bat, kimikoak, fisikoak, eta guk erabili izan duguna ditzen da PVD, Physical Vapor Deposition, egiten duguna da evaporizatzen dugu materiala, metodo fisikoen bitartez, eta hori gero lortzen dugu materialan jartzea estaldura sortzeko. Eta horren barruan dago teknika bat deitzen dela hype mist dela, pues, are aurreratuagoa, ez? Eta horrekin lortzen dugu estaldurak propietate hobeagoak dituztenak. Ba, dentsitate hobea, mikrostruktura ere lortzen dugu pues, pixkat finagoa beste teknikekin baino, da beste aurrera pauso bat orain arte zuen teknikekin alderatuta. Hau erabili izan da beste aplikazioetarako, baina magnesioan ez zen orain arte asko aplikatzen. Eta bere abantailak ditu. Bai. Alderatzen badugu beste fabrikazio edo estaldurak egiteko metodoekin, bai ikusten dugula lortzen diren protekzioak eta amaierako propietateak hobeagoak direla. Hori azkenean lortzen duzu kapak defektu gutxiago izatea, oso garrantzitsua dela, dentsitatea ere lortzen duzu aproposagoa dena, propietate guzti horiek gero aplikazioari begira interesgarriagoak dira. Zure doktori tesia izan du da justuki ikerketa hau. Aurrera segitzen duzu edo ja bukatutzat eman duzu? Orain badauzkat hainbat bide ezberdin irekiak, guztiak estaldurekin erlazionatuak, azkenean estaldurak aplikatu ditzazkegu gauza askotarako, magnesioarekin jarraitzen dugu lanean, geratu zitzaizkigun lan asko pixkat kolokan eta bukatu gabe, bide guzti horiekin jarraitzen dugu. Adibidez? Ikusi genuen, konbinatzen estaldurak egiteko metodo hau beste metodo batzuekin eta egiten hainbat geruzaz berdin, lortzen genuela aplikazio are interesgarriagoak. Orduan bide horretatik jarraitzen dugu, egiten kolaborazioak ikerkuntza zentroekin, Tekniker, AIN, gero Madrilgo Unibertsitate batzuekin, eta hola. Ze aplikazioak dire horiek? Interes asko dauka magnesioa kotxeetan, ezkenean orain, kotxe elektrikoak, hidrogenozkoak guzti hau, lortu behar ditugu kotxeak are eta harinagoak egitea.
Orduan kendu behar ditugu metal pisutsuak eta lortu beste aliazio batzuk interesa dutenak mekanikoki honetarako. Eta hor sartzen da magnesioa. Hemen arazoa orain arte zegoen berdina. Gorputzean esan dugu korrosioa zegoela, baina kotxe batean ere korrosioa egon daiteke. Orduan, orain arte egin izan duguna oso interesgarria da beste aplikazionetarako. Beraz, material berri bat lortu duzue, medikuntza magnesio aleazioak erabiltzeko oztopo nagusietako bat bere degradazioa azkarra gailentzen duena, eta bilatzen ari izate aplikazio berriak, ikerketa horrekin jarraitzen duzue, aurrera bestelako erabilerak bilatzen. Izan daiteke kotxea, izan daiteke baita ere, ezakit, hegazkin batean azkenean baita ere, interesatzen zaigu zenbat eta arinagoa izatea materiala. Orduan, lortu nahi duguna hasteko da, benetazko protekzio hori, azkenean estandar batzuk bete behar dira, norma batzuk, eta orduan horrekin ere jokatu behar dugu. Materialen ikerketa omen da etorkizuneko ikerkuntza, zientzia. Nik uste dut, garrantzia handia izango duen bat, behintzat bai. Ze geroz eta gehiago ikusten ari da, erabiltzen ditugun materialak eragin handia dutela aplikazio guzti edo gehienetan. Bagode puntu batean, non teknologian eta ingenieritzan, garapen pilo bat egon dira. Orduan, nola lortu dezakegu aurrera joatea? Orduan, ja joan bar gara, gauza oso finetara. Non egon daiteko hori, badibidez, material berrietan. Edo material horietan, mikra bateko, nanometrotako estaldurak egiten. Aldaketa oso txiki bat material batean, lortzeko aplikazio berri bat. Orduan, hor daude material guztiz. Badago ere kimika, badago fisika, baina azken finean da materialak moldatzea, material berriak sortzea, dagoena hobeto jakitea nola lan egiten duen, edo orain arte ez genuen informazioa lortzea. Ingurumena errespetatzen duten materialak. Bai, gero hor adibidez badago lan asko hori lortzeko, ez? Orain arte igual ikusi dira erabiltzen ziren material batzuk kaltegarriak zirena, kromo 6 eta lakoak kaltegarriak dira pertsonendako, ingurumenenako, eta orduan horri buelta emateko material berriak ere bere kriston lekua dute. Oso ongi, Adrian Klaver Alba, Nafarroko Unibertsitate Publikoko ingeniaria. Esker mila nitz hemen izateagatik. Mila esker zuei. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz. Laguntzaileak Nafarroko Gobernua eta Zientziarako eta Teknologiarako Espainiako Fundazioa. Zientzia, Berrikuntza eta Unibertsitate Ministerioa.